Garaipena iaia eskutatik joan zaigu 80. minutuan, baina Jon Mikel Aranburuk 3 puntuak etxera ekarri ditu Realarentzat. 3 puntu oso garrantzitsu Koliseumean, Getafe ez ezagun baten aurka, baina zenolako garrantzitsua benetan partidu hau irabaztea, Markel. Bai, ez dakit gorputzian sustua dakaten oraindik, poza, baina, bueno, errealitatea da Realak 3 puntuak lortu dituela, 3 puntuak nik uste merezitakoak, eta ez dakit zuk ze pentsatuzun, baina, bueno, Rinok beste gauza batez, baina sortea badirudi ekarri digula. Bai, 6 puntutatik 4 atera ditu entrenatzaile berri honek, sentsazio arraroa daukat, ez? Alde batetik haserrea, ze Realari ezin zaio joan partidu hau 80. minutuan, eta ia gertatu da, eta beste aldetik poza, ze Realak merezi izan du irabaztea, aukera nahikoa sortu ditu irabazteko, eta Oiartzabalek batez ere ez ditu sartu aukera horiek, eta gero, Jon Mikel Aranburu hor egonda, garaipenaren gola sartzeko, eta 3 puntuak oso garesti irteten dira Koliseumean, eta Realak lortu du behintzat lehenengo itzuli hau garaipenarekin istea, eta 42 puntutatik 21 ateratzea, ez? Bai, sentsazioa gazi-gozoa da, ze azkenian ikusi dugu lehenengo zati xan eta bigarrengo nahikotxo minututan Real aurretik jarri dela, ez? Ikusi dugu jokua oso nahi izan dela, askotan esaten dugu, eta bueno, gisa da erraza dela esatia, baina markagailuan aurretik jartzi Realarentzat oso klabia, oso gakua izan da, ez? Azkenian Getafe atzian jartzen dan talde bat da, azkenian zuloan sartzen da, eta hortik ateratzea oso zaila itzen zaio aurkariari normalian, eta lehenengo gol horrekin behartzen duzu aurkaria ateratzera. Hau esan da, ikusi behar genuen gaurko Getafia zein zan, zentralik gabe, aurrelaririk gabe, nik uste 3 puntuak Getafetik ez ateratzea gaurkoan, kristoneko pekatu azala Realarentzat. Horregatik izan da sekulako kolpea gol hori 80. minutuan, ze testu inguru hau lertuta Reala ia derrigortuta zegoen 3 puntuak ateratzera. Hau da, Getafe aldaketak egiten ari zen eta ez genuen jokalari bat bera ere ezautzen. Hau da, Bordalasen taldea badakigu oso justu heldu dela ligako txampa honetara, neguko merkatuan ere agian ezin izango dituela jokalariak fitxatu, eta Realak ia jokalari guztiekin kontatzen zuen gaur, 11 ere joan gaitezke, ze hor mataratzok pertsonalitate pixka baterak utzi du, eta Turrientes jarri du berriz ere, eta Txaletatzarre bai, eta jarraikortasuna eman dio etxean ikusitakoari pixka batez, hasierako 11 horrekin. Bai, Turrientesen hau lertzen dut, azkenian Atletikoren kontrako partida horretan ikusi zuen, sistema hau benetan beratza Turrientesentzat onuragarria dela, ez azkenian ikusi dugu gaurkoan, baloia bizkarrez jasotzen duanean, buelta matia eta metroiek baloiak initxia, benetan ondo etortzen zaiola, ez, posizio horretan, Txaletatzaren astotu lertu, oso ondo, baina, suposatzeot, hemendik aurrera Markel izango da Txaletatzaren hater, lehenengo haterra, ez? Baina gaur, zuk aipatu duzun moduan lehen, edo kameraren atzean aipatu duzun moduan, 8 baloitik, 6 irabazi ditu goitik, Pasaren astean, 9 baloietatik bat irabazi zuen, gaur behintzat hobetu du marka hori. Hala eta guztiz ere, ikusi du golian, erretratu hori, non Jon Martin eta Txaletatzarek 1,75 metro neurtzen dituen jokalari baten kontra galdu duten dolua, ez? Mauro Aranbarriren kontrako dolu hori galdu dute, eta gero dolu hori golian amaizu, baina hala eta guztiz ere gisa da, Jon Martinen partida sekulakoa izan dela, eta Txaletatzarrena sekulakoa ez, baina nik esango nuke txukuna. Behintzat hobea izan da, ez? Eske, partidua ikusten baduzu, lehenengo minututik 80. minutura, Realak ez du ia aurkaririk izan, hau da, bere zelaian sartu da Getafe, Realak baloia izan du, vertikala izaten saiatu da, eta vertikala izate horretan, Turrientesek nik uste paper garrantzitsua jokatzen duela, ze baloiarekin agian beste zelai erdiko jokalari batzuk baino vertikalagoa da. Esate baterako Soler ez gara ikusten protagonismo handiarekin, ez? Beti jokatzen du, baina batzutan dirudi ez dagoela hor. Eta bestalde Turrientesek baloia hartzen duenean, metroak irabazten ditu bai kondukzioan, pasearekin ere lerroak apurtzea bilatzen du, eta beti zerbait desberdina sortzen du. Hori nik uste dut albiste ona dela, eta espero dugu behintzat Turrientesen lesio hori ez izatea gehiagizkoa, eta hurrengo partidotan ere ikustea, zen nik uste dut jarraikortasun pixka bat emanda,
gauza onak eman aldizkiola Realari. Baita, nik batez ere gogua dakat ikusteko Turrientes, ea Gorrotxarekin jokatzeko batera gai den, ala ez. Zazkienean, Bai, hori galdera ona da, bai, ze batera ez ditxu ikusi momentuz, bai bata bestia ordezkatuz, baina beste modura ez, eta, bueno, batez ere Mataratzoren Real hau argita garbi ikusi da, lehenengo zatixan batez ere irukin izten zuanian atzian, ez? Aranburu atzian geratzen zan iruko lerrori izten, eta gero Kubo eta Sergio Gómez asko ireketzen zian, baina baita ere ikusi dugu Aranburuk ere lineako rekorrido hori ere baduela, ez? Orduan, nik uste polivalentzia hau sisteman asko eman diola Realari, hau da, hau esan da, nik uste parteako giltza, eta bigarren zatiko lehenengo 15-20 minututan ikusi da, presio altua izan da, batez ere ikusita aurkariaren maila defentsan baloi ateratzeko, ez? Etzan gai, Getafe baloi hori ateratzeko, eta gaur Oiartzabalek erratu dituen bi jokaldi horiek zindira barkatu, ze gaur sorte auki dugu, azkenengo minutuan gola sartzea lortu du Realak, baina bai Villarrealen kontra, bai beste zenbait partietan Realak azkenengo minutuan galdu egin du. Bai, Oiartzabalen partida nahiko interesgarria izan da, ze azkenean bi erdiko atzilari beharrean bi lateral zituen zentral moduan, orduan partidu desberdina izan da, baina hala ere Oiartzalek beti usten dizkigu detaile oso onak eta igarri egiten da, ez? Maila oso altua duen jokalari bat da. Gaur ez da fin egon ate aurrean eta hori gero agian kontrara irten da pixka bat, baina nik uste dut Mataratoren Real honek utzi digun gauza honenetako bat, behintzat lehenengo bi partietan, eta entrenatzaileak nabarmentzen zuena ere bere hasierako prentxaurrekoan, egoera desberdinetara izan duen egokitasuna izan da, ez? Hau da, partiaren testu inguru desberdinak ulertzea, eta hor min egitea. Gaur Getafen goian presionatu du, eta ez soilik lehenengo zatian, bigarren zatian ere goian presionatzen jarraitu du, eta hortik heldu dira aukerak. Atletico Madrilen aurka ere, presionatu behar zenean presionatzen zuen, pixkat atzera pauso bat eman behar zuenean ere emate zuen, eta gaur agian Realak ez du dizdira hori izan edo magia hori izan, ze golera arte ez da ezer berezirik gertatu, baina hala ere testu inguruak ulertze horrek egin du Getafek alde batetik arriskua esortzea eta beste batetik Reala Getaferen zelaian bizi izan dela. Bai, partida aurreko prentza horrekoan aipatu Mataratzok, gaurko helburu nagusia lehenengoa zala lehiatzia eta bigarrena futbolan jokatzia, ez? Eta guztiz hori, ideia hori ikusi dugu zelaian, azkenean badakigu joko politxa, alde batetik bestelako jokua oso politxa dela ikusteko, baina benetan erabakigarriena doluak irabaztian datza, azkenian gogor jun behar da doluetara eta bigarrengo jokaldi horiek irabaztia. Ikusten ari gera Realak alde horretatik asko espabilatu duela, eta batez ere, gaur nik uste beste albisteetako bat dala, ez dakit ze irutzen zaizun zuri, Zuzitzen, errekuperaketa hori, ez? Bai, edo behintzat errekuperatu nahi izatea. Ze orain arte ez dugu ikusi Zuzitz 35-40 minuturekin partidu batean, hau da, beti izan da 3. aukera, eta Mataratzok erakutsi du gaur bigarren zatian, Braizen ordez sartu da, 55 minutuan uste dut, eta apustua hor dago. Gero Realak protagonismoa galdu du baloiarekin, Getafek ere aurrera pauso bat eman du azkeneko minutuetan, eta agian Zuzitzek ez du izan baloiarekin behar zuen protagonismoa, baina hala ere bere mezua hor dago, ez? Zuzitzekin kontatzen dut, eta Zuzitz berreskuratu nahi dut. Bai, azkenean entrenatze berriak ekartzeako horrek ekartzen du ere, ez? Azkenean ate berri bat irekitzen dela, zerotik hasten da kontua, eta nik uste Zuzitz errekuperatzeko aukera ezin hobia dela. Ikusi dugu azte honetan, baten batek ez baldin badaki, nik uste denon jakingo dutela, Sadik Valentziara jundala, fitxaketa, 100%, hau da, gaur, eta hemendik aurrera ja, ez du zer ikusirik Realarekin, irribarre ateratzen zaio. Realaren aurka jokatu arte. Ikusiko dugu hor zer gertatzen den. Bai, 4 gol sartu ditu Realeko elanstikarekin, nik uste laurak gogoratu alditugula, ez? 4 golak, ze laurak bitxiak izan dira. Baina eta guztiz ere, pixu bat gainetik kendu du Realak, ez? Alde horretatik.
Bai, eta orain interesgarri izango da ikustea zer gertatzen den, ze Sadik irten da, Karrikaburu irten daiteke, gaur Oskarsunek adibidez ez du minutu bat ere izan, karrera ez da deialdian egon, hau da, Realak orain momentuan bi aurrelari ditu, bueno, 3 aurrelari ditu orain momentuan taldean, Karrikaburu dirudienez, irten egingo da, ez dakigu Tita irtengo den, edo fitxaketa moduan, baina interesgarria ikusiko da, izango da, hemendik aurrera, gertatzen dena neguko merkatuan, ze bigarren itzuli osoa bi aurrelarirekin egitea eta gainera bat Oskarson izan da, jakinda bere lesioen historiala zein den, oso arriskutsua da, eta nik uste dut Realak ez duela hori egingo, eta hori argi daukat. Bai, egia da Gedesen aukera hori hor da kasula, ez? Aurrian behatziko postu horretan jartzeko, baina eta guztiz ere guztiz zurekin ados nago. Karrikaren 5. irtera izango litzateke ustot. Agian, definitiboa. Bai, ez dakit definitiboa ez, baina zifra oso altua da. Azkenean 5 talde ezberdinetara minuturen bila atera behar izateak asko esaten du, ez? Azkenean ez du bere lekua Realean aurkitu, egisa da ez dula sorterik izan, ze Oiartzabalen eta Horri Oskarsonen lesioekin batera, berak ere bere lesio izan zuan, ez? Orduan, ez dakigu definitiboa izango da nala ez, baina nik uste segurazki hilabete honetan Realak nahiko mugimendu izango dituela, eta behatziko postu hori bat izan daiteke. Momentu honetan Reala 10. postuan jartzen da, partido bat gehixo du, egia da ostirala dela gaur, baina bueno, Europatik 5 puntutara, eta jaitxera postutik ere 5 puntutara. Bai, erdibide horretan, geratzen da Reala, garaipen honek ez digu bizitza aldatzen, baina garrantzitsua etxetik kanpo puntuatzea, Atletico Madrilen aurka izandako sentsazio hobeagoa jarraikortasuna ematea, eta azken finean Mataratzoren lehenengo pausoetan, behintzat egonkortzea eta azkenean irabazteak asko egiten du, bai mentalki, bai futbolistikoki eta guztian. Orduan oso garrantzitsua garaipen hau, ikusiko dugu hurrengo egunetan zer gertatzen den, Errege Kopan, Merkatuan, hurrengo partidua ligan Barsaren aurka, ez da gutxi. Orduan hurrengo egunak interesgarriak izango dira eta garaipen batekin hobeto aurre egiten dira, ez, egun horiek. Bai, begi bat jarriko dugu Turrientesen, ea zeozer larriagoa duen ala ez. Ez dirudi, baina espero dugu. Bai, momentuz, burua azte hartian kopako kanporaketa horretan, Osasunaren kontra aurreko 2 urtietan izan dugun aurkaria, aurreko 2 urtietan ere emaitza berdina, 2 eta hutsekoa, hau esan da, nere porra 2 eta hutsekoa da, ez dena oso originala izango. Bat eta huts, justu. Baina bueno, ala ere garaipena. Gaurkoan bezala, ez? Bai, hori da, sufritzen beti, joder, hostia.